Kalkulo horri honetan informazio gutxi dago, baina informazio asko baldin badago, filtratzeko eta ikusteko modu erraz batean informazioa, hautatu zutabea, klikatu filtroaren ikurrean, eta ikusten duzuenez, orain triangelu bat agertzen da hemen. Ze informazio mota filtratu nahi dut? Nik adibidez, bakarrik, nik adibidez, garbituko ditut filtru guztiak, ikusi nahi dut Arielen informazioa. Hautatzen dut, A2, eta kalkulo horrian bakarrik agertzen da Arielen informazioa. Kentzeko filtro hau eta datu guztiak berriro ikusteko, desgaitu filtroaren ikurra. Adibidez, zenbat bederatzi daude. Sortu iragazkia, klikatu triangeluan, eta horrela agertzen dira zenbat bederatzi atera diren hemen, eta bukatzeko hasieran esan dugu nola sortu azpi horri gehiago. Hemen adibidez, berriro idatzi behar dut banan izen guztiak? Ez, badago formula bat, hemen dauden izenak, hemen ere errepikatzeko. Zein da formula hori? Apuntatu. Hautatu gelazka, eta formularen leihoan idatzi. Berdin, orriaren izena, notak kasu honetan, harridura marka, eta ze gela kopiatu nahi duzu. A, B, ezta? Hau, notak, harridura marka, A, B, idatzi. Intro sakatu, eta begira. Hemen Arielen izena dago, hemen ere Arielen izena. Hemen eta hemen kopiatzeko izenak banan kopiatu behar dugu formula. Ez da beharrezkoa. Lehen ikusi dugu, kuadrotxoan sakatzen badudala, eta arrastaka eramaten badut, formula kopiatzen da gelazka guztietan. Begira, ez da kopiatu izena, baizik eta hautatzen badut izen hau, kopiatu da formula, eta ez izena. Are gehiago, Briana jartzen du hemen. Briana izena, ezabatzen badut, bakarrik Alberta Robertson. Geratzen bada, automatikoki hemen ere Briana desagertu da. Kolorez ikusteko datuak jarriko dugu 5 bat baino gutxiago ateratzen badute gorriz agertzeko. Nola egiten da hori? Kalkulo horri guztian egingo dugunez, hautatu gelazka guztiak, klikatu formatua eta formatu baldintzatuta. Ze baldintza jarriko dugu? Baldintza izango da, zenbaki hau baino txikiagoa bada, eta ze zenbaki? 5 baino txikiagoa bada, agertzea ez berdez, baizik eta adibidez, gorriz. Eta ikusten duzue, eginda sakatzen badut, ja aldatu da kolorea. Orain, 6 hau aldatzen badut eta 4 bat jartzen badut, automatikoki gorriz agertzen da. Eta gauza bera adibidez, formatu baldintzatuta, beste arau berri bat sortuko dut, hau baino handiago, 9 bat baino gehiago, merezi du urdinez jartzea. Hemen ez dagoen agertzen urdin kolorea, sakatzen dut hemen, hautatzen dut urdin hau adibidez, eta bat bakarrik daukat. Eskerrik asko, agur!